Lehenengo atal honetan ibilbidea hitz egingo dugu, nondik gatozen, eta horren pixkat egitura bat planteatzen saiatuko gara, ezta? Euskararen bizi berritze garaikide, bizi berritze prozesu garaikidea izeneko hainbat hamarkadetako ziklo horretan kokatuko gara, baina hor lehenbizi izan behar dena da aro hau, ezta, euskararen bizi berritze aro hau zordun dela, ezta, aurreko aro askoren zordun dela. Euskararen inguruko eragiletza aspalditik datorren katea da, bai? Eta kate horretan kokatuko dugu azken aro moduan, esan ezagun 60 urte dituen eta ezaugarri jakinak, bereziak dituen euskararen biziberritze prozesu garaikide hortan, ezta? Prozesu horren hasieran euskararen komunitatearen esnatze bat gertatzen da, ez? Erreakzio bat, ez? Erreakzio bat, egitasmo sendo xamar batekin, eta hortik abiatutako ekinbide multzo batekin, ez? 60 urteko aro honen aurretik datorren, eta 60 urtetik ona garbiago identifikatu dezakegun aro honen hasieran identifikatu dezakegu amets bat, bai? Kontakizun zabalago baten baitako amets bat, baina gertatzen da esan ezagun jendearen mentalidadean, pentsamoldean, kontakizunean halako mutazio bat, ezta? Hau beste herrialde askotan ikusten da, ez da badago kontakizun bat, gure hizkuntza garrantzitsua da, zaharra da, gure identitatea da, baina horrek lotuta dauka, baina ez digu balio behar, ez di balio behar gure etorkizuneko aurrei benetan gizarte honetan aukera izateko. Ez da horrelako kontakizun bat ere bazen gure komunitatean, eta orain dela 60 urte inguru gertatzen da funtsezko mutazio bat, ez? Kontakizun horretan, ez da? Nolabait, hizkuntza zaharra genuen, hizkuntza zaharkitua genuen, baztertua genuen, baina kontakizun horrek dio hizkuntza hau izango da gure seme-alaben funtzio guztiak beteko dituen hizkuntza. Badator mundu moderno bat, bazetorren, bestelako mundu bat, bazetorren unibertsitatea, telebista, bazetorren mundu industrializateko bat, ikusten zen zetorren, eta kontakizun berri horrek esaten du mundu garaikide moderno horren hizkuntza gure seme-alabentzat euskara izango da, ezta? Askoz lehenago, hamarkada batzuk lehenago, Lizardik poetikoki formulatu zuena, ezta? Baina nik hizkuntza larrekoa, nahi haunat ere noranahikoa, ezta? Noranahiko adjektibo horretan dago kontakizun mutazio honen, geroago etorriko den kontakizun mutazio honen gakoa, ezta? Eta horrek sortzen ditu mota askotako jardunbide eta estrategiak, ezta? Egia da, amets honek bazuela beste dimentsio bat, ez bakarrik hizkuntza noranahikoa egitea eta etorkizuneko funtzio guztiak betetzeko prestatzen hastea, baizik baita ere, nolabait, hizkuntza eta bere kultura bazen gizarte justuago baten parte, gizarte justuago baten ametsaren parte eta beronen garraio. Ezta? Nolabait esan da, justizia baten parte eta justizia horren ametsaren garraio, ez? Eta esan dezagun, amets kombinatu honek txingurritegia martxan jarri zuela, ez da? Nolabait, erasotua sentitu zen txingurritegi hori hasi zela martxan norabide guztietan, eta amets horrek izan duela batetik bizio gaitasuna, bizioa ekoizteko gaitasuna, eta bestetik, eklosio indar bat, eta hortik gatozela, ez? Baina hau esan da gero garrantzitsua da baita ere 60 urteko ibilbide honen nolabait egitura ulertzea, ez? Eta zuhaitz baten egiturarekin marraztu izan dugu bai munduko beste eragile batzuei eta bai gure komunitatearen baitako eragile batzuei bizkat autokonpresio garatuago bat izate bidean, ez da? Zuhaitz egitura honetan agertzen dira esan ezagun euskararen garabide adarrak edo garabide multzoak, ez da, batetik korpusaren adarra, bai? Ezagutzen duguna, ez da, nolabait, euskara estandartzea batetik funtzio berrietarako eta bestetik funtzio espezializatuetarako
terminologiak sortzea, bai, arlo guztietan, alegin ikaragarria eta bipila izan da, ez da. Bestetik hezkuntzaren adarra, eta hemen, esan dezagun, dagoela prozesu honetako intuizio genialenetako, ez da, ikastolen sorrerarekin, ez da, frankismo betean ikastola bezalako hezkuntza eredua sortzearekin, horrek ekarri duen ondorio guztiarekin, gero beste ereduetan eta unibertsitateraino eta bar. Helduen euskalduntzearen adarra, ez da, hemen 1.000-tik gora pertsona euskaldundu dituena, ez da, gau eskoletatik hasi eta gaur egungo jardun bideraino, kulturgintzarena, bai, kulturgintza hizkuntz komunitate baten sorkuntza aparatua dela esan dezagun, ez da? Hizkuntz komunitate horretatik sortu litekeela agertzen duen jardun bidea, hasi ez dokamairu edo labegeri gandik eta literatura bertsogintza, eta beste hainbat arlotan, neurri batean holako prozesuetan kulturgintza izaten da baita ere gasolina simbolikoa, erregai simbolikoa ekoizten duena horrelako ibilbide baterako. Bestetik hedabide gintza, irrati eta prentsatik hasi eta gaur egungo interneteraino. Aisialdi antolatuaren garabide multzoa edo adarrak, intuizio hori, hezkuntza arautuarekin ez dela aski eta gaur egun eta aspalditik udalekuetatik eta hasita eta gaztetxoen eta gazteen bizitzan eragina handia duen beste arlo oso hori. Administrazioaren euskalduntzean egindako ibilbidea azken 40 urtetan, lan eremuaren euskalduntzean edo lan eremuaren hizkuntza kudeaketa. Badira beste adar batzuk ere aipatu litezkenak, baina 8 honetan utziko dugu momentuz marrazkia, ez da nolabait euskararen biziberritze prozesu honetako garabide nagusi batzuen marrazkia. Dena den, asko galdetzen digute, hainbat lekutan, eta batez ere atzerritik, ez da, ondo dago hau dena egin du, ez da, euskararen komunitateak 60 urtetan, baina zein dira sustraiak, ez? Nun abiatzen da, ez da, guzti hau egiteko energia edo indarra, ez? Eta hor, sustraietan batetik aipatuko dugu gizarte aktibazioa edo komunitate aktibazioa, hizkuntz komunitatearen aktibazioa, maila askotan eta maila, esan dezagun, adar maila guztietan. Bestetik, erakunde aktibazioa edo instituzio publikoen papera, ez da, erakunde aktibazio instituzionala, eta bien erdian kontakizunaren garrantzia, ez da, sustrai moduan, ez, nolabait, prozesu honen dimentsio motivazionala, ez, diskursoa, kontakizun baten ekoiztea eta bizio gaitasuna, ez da, nor gara, identitate kontakizun bat, nondik gatoz, iragan kontakizun bat, zertan gara eta noragoaz, etorkizun kontakizun bat, etorkizun ikuspegi bat, ez da. Esan behar dago, egitura honek badituela berezitasun batzuk euskararen komunitatean, ez da, eta honek mundu mailan ere askotan egiten gaituela beste batzuentzat inspiragarri. Eta da, 60 urteko prozesu honetan, lehen 25 urteak gertatzen direla eta bereziki hegoaldean instituzio publikoen, erakunde publikoen laguntzari gabe, laguntza ofizialik gabe, zesan nahi du honek, oinarriak gizarte zibileko erakundeetan eta gizarte aktibazioan daudela, ez da, prozesu honetan, ez da, hartzen badugu korpusaren adarraren oinarriak, frankismo garaian jartzen dira euskara batua eta terminologien hasiera. Hezkuntzaren intuizio eta garatze funtseskoa de ereduarena edo ikastolena ere frankismoan gertatzen da, helduen euskalduntzearen lehen eklosioa frankismoan gertatzen da, kulturgintzaren oinarriak ere hor jartzen dira, hedabidegintzaren parte mugatu bat jartzen da hor, aisialdi antolatuaren parte mugatu bat ere bai, eta esan dezagun, bai, azpiko bi sustrai hauekin, hau da, gizarte aktibazioaren sustraia eta kontakizunaren indarrarekin, bai, laguntza publikoak edo erakunde aktibazioa baino lehen jartzen direla zuhaitz honen oinarrietako asko, eta horrek ematen digu baita ere, gure autopertzepziorako pista bat, edo datu bat.
Eta gero, jakina, bigarren aro honetan, badugula, nolabait esan da, funtzio eta rol kombinazio bat gizarte aktibaziotik datorrenaren eta erakunde aktibaziotik datorrenaren artean, korpusean, hezkuntzan, helduen euskalduntzean, kulturgintzan, edabidetan, aisialdien tuloetuetan, badago erakunde publikoen laguntza funtsezko bat eta aldi berean gizarte zibiletik manejatutako eta mugitutako erakundeen azpiegitura lan bat oraindik ere erabakigarria dena, beste adar batzuetan, adibidez administrazioan adarrean, jakina, horretan erakunde publikoek dute protagonismo ia osoa, lan eremuan ere, hasieratik daude biak, teknologiaen adarrean ere hasieratik, eta, esan dezagun, hauxe dela, ez da gure argazki kombinatua, eta galdetzen badugu zein diren euskararen biziberritze prozesua zorua ematen dioten erakundeak, edo hoien azpiegitura osatzen duten erakundeak, horrelako mapa bat agertzen zaigu, batetik borobilean mota guztietako euskararen gizarte erakundeak, gizarte zibiletik gobernatutako eta sustatutako erakundeak, bai korpusean, bai hezkuntzan, bai kulturgintzan, bai edabidetan, bai hasialdi antolatuan, zientzia teknologian arloan, lan eremua euskalduntzea sustatzean, eta bar, Eta bestetik, azpiegitura publikoak, simplifikatzeko jarri ditugunak, erakunde orokorren euskara zerbitzuak, udal euskara zerbitzuak, eskola publikoa, unibertsitate publikoa, euskal irrati eta telebista publikoa, eta nolabait denak bustitzen eta denak kudeatzen hizkuntza politika publikoak. Orduan, nolabait esan ezagun, badugula horrelako matrize kombinatu bat gure euskararen biziberritzearen eragiletza. Iruditzen zaigu baliagarria izan daitekela, ibilbidearen egituran honetan edo hobetu batean, baina apurua sakontzea egin dugunaren autokonpresioan pixka bat hobetzeko, eta autokonpresio honen metafora moduan, metafora arriskuak baldin baditu ere, irudi batekin esan dezakegun prozesuaren hasieran hizkuntza komunitateak minbizi bat detektatzen duela, minbizi bat, behar bada ez da irudirik egokiena, minbizi askotan tokatu egiten zaizulako, eta kasu honetan minbizi induzitu bat delako, baina nolabait esan da, gaitz serio bat, izan duela eta duela hizkuntza komunitateak, hau da, erreakzionatzen ez baduzu kolapsora zaramatzan gaitz bat, eta 60 urte hauetan gaitz horren edo minbizi horren kontrako terapia bat martxan jarri duela hizkuntza komunitate honek, terapia partzial eta erren bat, baina nolabait esan da terapia esperimental bat jarri duela martxan. Hemen ikuspuntu asko buruzatu daitezke iraganaren ziklo honetaz, badira minbiziaren realitatea gehiago azpimarratzen dutenak, edo eta terapiaren ezintasunak aipatzen dituztenak, beste batzuk berriz gehiago azpimarratuko dute terapian aurreatu den guztia, eta barrez hor egon litezke analisi autu desberdin oso legitimo eta beharrezkoak, eta aldarte autu desberdinak ere bai, baina hori asumituz iruditzen zaigu egin behar dugula honetan aurrera.